Chegámos às 4 da manhã à casa e começámos às 8 a trabalhar. O sea, llegáis el domingo a las 4 de la madrugada, sí, y a las 8 a trabajar. Empezar a trabajar. ¿Eso para cuándo? Quincena en quincena. Cada 15 días. Sí. De 10 horas por día, 8 euros a hora. No tengo vacaciones, no tengo pagas. Todo está incluido en los 8, sí, euros por hora. Sí. ¿Dormir? ¿Dormir? ¿Zurkir? Sí, sí, Zurkir. ¿Cuántos dormís en...? 6, 7, otra semana 8, otros 4. Unos dos se duermen en el sofá y así. ¿La comida y la cena? La comida y la cena la pagamos nosotros. Transporte, ¿y? Nosotros. ¿La ropa, todos la nosotros? La ropa, todos nosotros. O sea, 8 euros por hora. 8 euros por hora, sí. Ahí está todo incluido. Sí. ¿Y jornada diaria? 10 horas por día. 10 horas por día. ¿Cuánto tiempo llevas trabajando aquí en Aduna? 3 meses, 4. Vicente Miguel Lima Carquejo da bideokoa. Abiadura handiko trenaren obretako langile ohia. Kaleratu zutenean. Zizurkilen ari zen lanean, Regomarte azpikontratan, muturreko baldintzetan. Ela sindikatua jarritako salaketa baten ondorioz, epaitegiek 7.000 euroko isuna ordaintzera behartu zuten enpresa hori. Berea ez da kasu isolatua ordea. Ez atxeteko obretan, ez da erakunde sustatutako gainerako azpiegitura handietako obretan ere. Esplotazioa salatu izan dute sindikatuek halako obra gehienetan. 10 eta 12 ordu bitarteko lanaldiak, 5 eta 8 euroko soldatak, lan itunetan zehaztutakoa baino askoz txikiagoak, oporraldirik ez, aparteko dirurik ez eta dietarik ere ez. Kanpotarrak dira obra horietako langile gehienak. Langileak dituzten lan baldintzak zoritxarrez oso txarra dira, oso prekarioa dira. Langileak bata beste kobratzen dute orduko, beti orduko kobratzen dute. Hau da, ez daukate pagarikan, ez daukate oporrikan, eta bajan eroriezkero, kalera botatzen dituzte. Orokorrean hori da lan baldintzak. Orduko zema kobratzen dute, ba, gaur ikusi dugu, ba, langileak badoela kobratzen 6 euro, 7 edo 8. Eta hor barrenean dena sartuta dago. Hau da, hau bakarrik kobratzen dute orduko, lan orduko. Lana bukatzen baldin dute, kalera dihoazte, ezer gehiago kobratu gabe. Ez indemnizazioa, ez oporrak, ez pagarikan eta ez dietarikan. Ez dute zer gehiago kobratzen. Eta hau konparatuz hitzarmenarekin, hemenko hitzarmenarekin, ba, 140-60 bat gutxiago kobratzen dute langile hauek. Enpresa handiek azpi kontratatzen dituzten enpresa txikiagoen esku geratu ohi dira azpiegitura handietako eraikuntza lanak. Eta sistema horrek langileen esplotazioa erraztu eta are sistematizatu egiten duela uste dute sindikatuek. AHT-ko obretan arau hauste larriak salatu ditu ELA sindikatuak. Zizurkil eta Andoain arteko zatian, esaterako, 10 eta 12 ordu bitarteko lanaldiak egiten dituzte, eta 6 eta 8 euro artean kobratzen dute orduko. Lurrazpiko lanak egin behar izaten dituzte bertan, eta kasu horietan errege dekretu zaraututa dago gehienez ere 35 orduko lanasteak egin daitezkeela. Segurtasun gabeziak ere atzeman izan dituzte AHT-an. Ondorioak larriak dira. 9 langile hil dira orain arte AHT-ko obretan. Egoera antzekoa da gainerako azpiegitura handietan ere. Zubietako errauste plantan gehiegizko lanaldiak eta Gipuzkoako itunetik oso beherako soldatak salatu zituzten ELAk eta LABek. Hilabete bakarrean 125 aparteko ordu sartua zituzten langile batzuek, eta urtean 80 orduko muga ezarria dauka langileen estatutuak. Anoeta estadioa eraberritzeko lanean, guztira 4,5 milioi euro zor zaizkien langilei, ELAren arabera. Langile asko azpikontraten esku legez kanpo utzi izana ere egotzi diete lanen esleipena duten enpresei. Horrez gain, ia 200 langileren mediku agiriak eta lan arriskuen formakuntzari buruzko agiriak faltsutu izana salatu duela. Eraikuntza publikoetako langileen 185 kanpotarrak dira, ELAren arabera. Eta bertakoak diren langile apurrak, arduradunak, topografoak eta halakoak dira. Langile gehienak migranteak dira, kanpotik etortzen diren langile dira. Hau bai gobernuarentzat, bai UTEarentzat, bai enpresa handientzat errentagarria da. Langile gehienak ezakite non daude lanean, anoetan lan egiten nahi den migrante askok ezakite hemen reala jokatzen duela, edo abiandiko trenean gertatzen nahi dena, edo gu denok dakiguna gertatzen nahi dena, ez dakite, edo non dauden, edo zer herritan lan egiten ari diren.
eta hauek enpresa hundientzat errentagarria da, zeren zeozer gertatzen baldin bada, hau da, edo inspekzioa baldin badago, edo sindikatu bat sartzen baldin bada, edo hildako bat baldin badago, behe lankideak normalean desagertu egiten dira, egun batetik bestera. Eusko Jaurlaritzan lan ikuskaritzak sarritan irregulartasunak ikusi eta isuna jarri baditu ere, baldintzek azpikontratazioa eta esplotazioa errazten dutela uste dute sindikatuek. Eta obra publikoak diren neurrian, erakundeen ardura azpimarratu dute.